Kaixo, Xabi Arresen naiz, eta ongi etorri eman nahi dizuet, heziketa jolasak saio berri batera. Laburpen txiki bat eginez, zer egiten dugu heziketa jolasak Katalonetan? Ariketa edo jolas desberdinak nola hasten diren erakutsi. Helburue betik da lotura edo binkuloa estutzea, txakurraren eta zuen artekoa. Geroz eta gauza desberdin gehiago ikasi, geroz eta egoera desberdin gehiago ezagutu elkarrekin, ordun eta konfiantza handiagoa egongo da. Bai? Gaurkoan erakutsiko diguna da edozein objektu inguratzen edo rodeatzen. Lau pauso erabiltzen ditut beti, goatzen balin bazate, esku magikoa azaldu gendunen, eta honekin ere berdin jarraituko dugu. Objektu bat inguratu jaten nahi dan bitarten, hori lehenengo pausoa. Bigarren pausoa, mugimendu berdin egin, eta bukaeran jaten eman. Hirugarrena, bigarren pausoaren berdine, baino agindu edo hitze sartuta. Eta laugarrena, janari gabe, mugimendu berdin egin, eta ondo egiten balin bado, premiatu. Goazen txakur desberdinekin ikustea. Eki. Lehenengo txakurre, gogoratzen badezute, honek oso barneratuta dauke esku magikoarena, horrekatik etortzen zaitondo lehenengo txakurra izatea, zuek ikustezazuen ariketa saiontakoa nola dan, bai? Venga, hasingo gea, berdin, Nik eskuan jana dauketela, eta beak jaten nahi dan bitarten, mugimentu egin. Bigarren saioa. Oso ondo! Aurrera eta atzera pausoak ematen ditut, geroa beira baita distantzi bat behar juteko. Hirugarrengoa. Inguratu. Oso ondo! Eta laugarrengoa, janai gabe, Inguratu. Oso ondo eki! Venga, beste txakur baten bila. Bigarren txakurre. Hau, pixka bat, geldigo jungo gea honekin, bai, baina ikusiko duzu pauso berdin markatzen ditutela, bai? Lehenengoa, jaten nahi dan bitarten, oso ondo! Bigarrengoa. Oso ondo! Eta bukaeran jaten do. Hirugarrengoa. Ja, agindu sartuko diogu. Ingurau. Oso ondo! Eta, a ber, engainatzen dugu. Gura bruja. Ingurau. Oso ondo! Venga, beste batzuen bila. Gau! A ber, hirugarrena. Hartzai txakurre, guatuko zate, honekin, logikamente azkara hori ditugu pauso, bai? Azkara. A ber. Lehenengo, jaten di joan bitarten, eta berriro gure gana. Bigarrena. Oso ondo gau! Oan ja agindu esartuko diot, bai? Ingurau. Ole! Eta ja, janai gabe probatuko dugu. Ingurau. Ole! Oso ondo! Animatu egiten ditut baita asko hitzekin, bai? Oso ondo! Laugarrengoaren bila. Laugarren txakurra. Sam! Eta zuen etxeko lanak, gogoratu. Aurreko astean egin gendun bezala lehenengo laneko predisposizioa sartzeko beste azetako ariketak gogoratzen dizkiot, eta behin martxan daunen, a ber, lehenengoa gogoratu jaten nahi dan bitarten, Oso ondo. Bigarrengoa, movimentu, Oso ondo. Hirugarrengoa ja agindukin, a ber, ingurau. Oso ondo! Beste bat ingo diogu. Agindukin, baina jaten nahi da bitarten. Ingurau. Oso ondo! Inga, ba. Sam. A ber. Vale. Oso ondo. Ingurau. Ole!
Oso ondo! Bueno, hau izan da heziketa jolasak ataleko beste saio bat, espero dut gustatu izana, eta datorren astera arte.